Egun on denoi. Esan bezala, ekingo diogu orain hiztun elkartea, hizkuntzaren inguruko diskurtsoa berrikusten zenbait begirada izenburu hori duen mahai inguru honi. Hizkuntzaz, hiztun komunitateaz, ditugun bizipenez, pertzepzioaz, alegia. Baliatzen dugun diskurtsoaz hausnartzeko gonbidapena izan nahi dugu gaur hemen egingo dugunak. Diskurtsoak gure begirada, gure betaurrekoak direlako, eta begirada horrek gure jarduera orientatu eta baldintzatzen duelakoan. Asko hitz egin da azken hilabeteotan euskarari buruzko diskurtsoaz eta hori berritu beharraz. Joan zen urteko eskola hiztunbilan ere horretaz aritu ziren Jon Sarasua eta Iñaki Martínez de Luna. Martínez de Lunak framing edo marko berri baten beharra azpimarratu zuen. Bada erronka horri erantzun nahi dio, edo nahi diote gaurko eta biharko mahai inguruek. Hiztun elkartea, hizkuntza eta hiztuna irudikatzeko eta ulertzeko begirada zarituko gara. Begirada hori aberasteko balio dezaketen hainbat ideia eta proposamen azalduko dizkigute gaur hemen nire alboetan ditudan izlariek. Gaur hiztun elkartea eta hizkuntzari buruzko diskurtsoa izango dugu mintzagai. Honako aztergai hauei heltzea proposatu diegu partaidei. Hiztun elkartea, euskararen egoera, bizi berritzeko alegina, ikusteko, ulertzeko diskurtsoa, diskurtso hori sozializatzeko eta konpartitzeko modua, eta egungo eskola egoerara egokitutako diskurtsorako osagaiak. Saioak bi atal nagusi izango ditu. Lehenengoan, 10 minutuz bakoitzak gaur onerako prestatu duen proposamenaren zertzelada nagusiak emango dizkigu. Atsedenaldiaren ondoren berriz, solasaldiari ekingo diogu. Zuek ere, lehen aipatu bezala, galderak egiteko aukera izango duzue, azken ordu erdian edo, zuek egindako galderak ekarriko ditugu mahaira. Saioan bururatzen zaizkizuena beraz, banatu dizkizuen horritxuan edo idatzi, eta horiek jasotzen ibiliko diren lagunei ematea besterik ez dezu egin behar. Animatu beraz. Sarrerako hobek esan da, mahaian ditudan adituak eta arituak aurkeztuko dizkizuet, eta pixkat ordenean egite aldera, hemen nire ezkerretik hasita, Xavier Paia dugu lehenengoa, UPPA, Papeko Unibertsitateko Euskal Ikasten saileko irakaslea da, hainbat komunikazio arlotan lan egiten du, itzulpengintza, interpretazioa, gidoilaritza eta bertsolaritza. Azken honengatik izango da noski zuentzako ezagunen. Xabiren ondoan dagoena Iñaki Marko da, Euskal Herriko Unibertsitateko Filosofia eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean, Pedagogia eta Gizarte Hezkuntzako irakaslea, berrikuntza dekanorde da uneotan, eralan proiektuaren zuzendari izan zen, eta Ulibarri programaren baitan kalitate sistema ezartzerakoan aholkulari lanetan ere aritu zen. Nire ondoan, Jon Emiren Hernandez dut, bera antropologa da, Filosofia eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean Gizarte Antropologiako irakaslea da, hizkuntzaren inguruan ibilbide luzea egina du, bereziki euskara eta gazten arteko lotura ikertu du. Gero Belen Uranga izango genuke, horretan, filologoa da bera, soziolinguistika klusterreko hizkuntza teknikaria, hizkuntza aniztasunean ikerlaria UNESCO etxean, Euskal Herriko Unibertsitateko hizkuntza ondarearen UNESCO katedrarako batzordekide eta ikerlari ere bada. Eta, jarraitu dugun urrenkeran azkena Iñaki Biain, bera pedagogoa da, eskola orientatzaile lanean hasi zen, dozena bat urte eman zituen Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuan euskara teknikari gisa, azken urteotan hizkuntza normalkuntzarako aholkulari da Irungo berritzegunean. Bueno, talde hause daukagu, ez da nola nahikoa, eta gehiegi luzatu gabe, lehenengo hitzaldirako hasira, esmateko esango diogu Xabi Paiari, beraz, Xabi nahi duzunean. Kaixo guztioi, ondo entzuten zait, bai? Oso ondo. Bueno, lehenik eta behin, eskerrak ematen dizkiet antolatzaileei, nirekin akordatzearren, 29 urte ditut gaur, etzi 30, oraindik gazte sentitzen naiz, gogoan daukat eskolan eta ikastolan bizi izan nuen garaia, hor ikusi dut Mari Joseetan Galder, nik San Nikolasen da Anderdeunan ikasi nuen, eta akaso aldez aurretik hori esaten dut, gaur erreklamazio horriarekin natorrelako. Hain zuzen ere, nire aldarria da nire helburua gaur oso xumea izango da, kontzeptualki, diskurtso berri baterako zenbait pauta edo proposamen egin nahi ditut,
eta emozionalki astindu nahi zaituztet. Bai, iruditzen zaite hemendik ni pozik aterako naiz, zuek ateratzen baldin bazarete pentsatuz, lan pila bat dagoela oraindik egiteko. Hori pentsatzen bazenuten jadanik, zorionak, gaur pixka bat gehiago astinduko zaituztet, baina euskarak behar zaituzte, eta gainera nik neuk eskola egiten dut nire euskalduntzearen erantzule nagusi. Jakingo duzuenez, gure etxean ez baita euskara egiten, ni euskaldun berria naiz, eta hala esatea gustatzen zait gainera, eta norbaitek arazo horik baldin badu horrekin berehala azalduko dut zergaitik. Beraz, diskurtsoari dagokionez, nik diskurtso gisa ulertzen dut, helburu jakin bat lortzeko erabiltzen den argudio testua, eta beraz argudio horiekin ibiliko naiz, eta merkatuaren ikuspegitik diskurtsoa da produktua saltzeko erabili den marketinga. Alde horretatik, nik bakarrik aipatuko ditut gaur euskararen alde egiten duten diskurtsoak, bai? Zait iruditzen adibidez euskararen diskurtso uskurtuak mesede handirek egiten digunik, eta zuzenean aipatu ere ez dut egingo, ez zaidalako iruditzen guk landu edo jorratu beharko genukenik. Beraz, merkatuari segika, zer saldu digute, izango da nik 10 minutu hauetan jorratu nahi dudan gaia. Niri, Xabi Paiari, 1982ko urriaren 24an Algortan jaio zen ume euskaldun berri bati zer saldu zaio azkenengo 30 urtetan. Produktua, euskara, bai, baina zeinena, eta ze euskara, nik neuk oraindik ere ez dakit. Horregatik, hainbat molde hitz egiten ditut. Bezeroa ni, ondo gogoan hartu, Algortako familia ardaldun bateko euskaldun berria. Euskaldun berria esaten dut, eta berez niri etzaizkit banak eta hitleria arrauek gustatzen, baina nik ez dut euskara etxean jaso, eta nien haute bertsolarien garunaren ikerketan sartu, euskaldun zaharra ez izatearren. Beraz, eskubide osoa dut esateko euskaldun berria naizela. Diskurtsoa, ze diskurtso entzun ditut nik orain arte euskaldun izateko, nola ze saldu zidaten niri. Ni jaio eta lehenengo diskurtsoa ezagutu nuena izan zen euskaldun izateko ez dela euskara jakin behar. 1980ko hamarkadan kokatu. Herritar batzuek jakin beharra daukate, baina beste batzuek ez. Hain zuzen ere nik euskara ikasi behar nuen, baina gure amak ez. Hala zen. Eta orduan, 1980ko hamarkadan euskararen aldeko diskurtsoak kontzientzia euskalduna lehenesten zuen hizkuntzaren erabileraren aurretik, nire ustez. Ama euskaltegian hasi zen duela 3 aste, eskabiltza gaizki. Bigarren diskurtsoa, bigarren leloa, euskara altxor preziatua zela esan ziguten. Europako hizkuntza zaharrenetako bat. Oso ondo. Argudio horrek ezagutza indartuko du. Eta hizkuntzaren patrimonializazioa ere hau da. Museoak sortzeko, Le Musée Basque eta alakoak sortzeko zoragarria da. Baita kontzientzia indartzeko ere akaso, baino ez erabilera. Nire ustez erabilerarako ez da egokia. Gauza zaharrak museotan egoten dira eta ezin dira ukitu. Argudio hori arkeologo eta hizkuntzalarien interesekoa izango da, baino, eta hori gertatu zait akaso, ni azken urteetan Ingalaterran eta orain Baionan eta Pauen euskara irakasle naiz, eta euskarara hurbiltzen dira normalean hizkuntzalaritzan edo nolabaiteko hizkuntzaren misterioan aparteko interesa dutenak. Hirugarren diskurtsoa, hizkuntza bat ez da galtzen ez dakitenek ikasten ez dutelako, dakitenek ez darabiltelako baizik. Akuilu polita euskara etxean ikasi duenarentzat, baina ez du batere ikuspegi integratzailerik hiztun berri ontzat. Aldiz, hizkuntza hori erabiltzen dutenei aurreko argudioko altxor preziatua galtzeko igual bai, erantzukizuna egozten die gainera. Eta uste dut esaldi hori erabili ez ote den gaztelaniaren erabilera kriminalizatzeko. Uste dut esaldi hori askotan eta kriminalizatu hitza gaur uste dut behin baino gehiagotan erabiliko dudala, euskara ikastea eta euskaraz egitea beti uste dut askotan niri behintzat eskolan suertatu zait gaztelaen ez erabiltzeko argudio gisa, eta gaztelania nolabait batzutan kriminalizatu eta sentitu dut, baina niri amak eman didan hizkuntza da. Eta niri lehen herrietak eta lehen maitasuna gaztelaniaz adierazi zizkidaten, eta gaztelania ni ere banaiz. Guk euskaraz, zuk zergatik ez. Askoren errealitateari begira formulazio zuzena, nire kasuan, izango litzateke nik euskaraz, zuek zergatik ez. Hau da, balio talde gile gisa identifikatzen da euskara, baina zein talde da hori.
Bai? Etengabe marketing estrategia horiek dira Euskal Herria osoan erabili direnak, baina gero bakoitzak bere lekura ekartzen du, konplexutasunaren teoria aplikatzen dugu, eta sekulako festak agertzen dira. Bai? Euskara, nik 14 urterekin erabilien euskaraz, euskara ark ataundarren hiztun komunitate bereko egiten ninduen. Ez dut uste edo nik behintzat bere garaian enuen ala sentitu. Bestalde ezin ikasnezake euskara inongo taldetan sartu gabe, hori ere eztabaidarako interesgarria iruditzen zait, garai hartan ala sentitu nuen. If I speak English, am I English? Edo are argigarriagoa dena, si je parle français, ça me fait français. Ez dut uste. Bosgarrena, euskarak aizkora izan behar du esan zuen Koldo Mitxelenak. Zergatik aizkora? Eta ez motozerra. Edo guraizeak. Hemen kritika egingo diot euskaldun izateko ezinbestekoa da lehen sektoreko ekonomiaren ezagutza ona izateari. Hain ruralak izan behar dugu. Zergatik diskurso horrek unamun hori arrazoi pixka bat ematen dio beti. Bai? Baserria versus kalea, hizkuntza rurala da ezinbestean gurea. Nik ez daukat baserririk oraindik. Amonak esan zidan egunen batean eukiezkero Paiamendi izena jartzeko. Baina oraingoz ez daukat. Euskerarik onena zeurea. Eta nik ez badut euskerarik? Nik ez daukat euskalkirik? Guk etxean ez daukagu. Ze baliabide eskaintzen ditu gaur egun gizarteak eta eskolak, zuek, ez da seinalatu behar, seinalatzen ari naiz. Euskalkiak ikasteko. Euskerarik txarrena egiten ez dena. Baina, guadoz. Euskararen kalitatean neurtzeko parametroetarako lehen hurbilketa bat bada, baina euskararik txarrena edo azken txarrena orduan jaona da. Euskara erabiltzea eta ez egoki komunikatzea alda bilatzen duguna. Geuk argi utzi genion geure amari hori adibidez etzela bidea. Gure ama saiatzen zak gurekin euskaraz. Ez da bidan azten ginenean esaten zuen, amaitu du! Eta guk esaten genion, ama, amaitu da. Pixka batez mucho. Ba ez? Duela 5 urte oraindik euskaraz pixka bat egiteko, pixka bat ikasteko baino ez genuen eskatzen. Claro, hain da zaila gure hizkuntza, joer. Bale, gure hitzek ez dute generorik. Edo gure toki adjektiboak egiteko tar edo ar bakarrik jarri behar da. Edo ez daukagu gaztelaniak bezala 876 aditz forma irregular, baina gure hizkuntza zaila da. Eta gainera guri gustatu egiten zaigu hori. Larramendik deitu zion el imposible vencido. Fama ederra jarri zigun mundu osoan. Inglaterraraino joan naiteke eta dakien jendeak bakarrik daki Euskal Herriari buruz. Eta Arzak, Xabi Alonso eta gure hizkuntza zaila dela. Ez diogu mesedia handirik egin. Ulertuko duzuenez, Euskara aire eta gizakoiek aipatu ere ez ditut egingo. Hori ez da ezer, ez da diskursorik. Euskaraz bizi eta gozatu euskaraz. Euskararen erabilera sentimenduekin, bizitzarekin da motibezeriakin lotzen dituzte lelo horiek. Ez dago gaizki, baina euskaraz bizitzera eta gozatzera iristen denak benetan, normalean bizimodu eta gozamen horiei gustura eusten die. Arazoa da horraino iristea. Arazoa da inor gutxi heltzen dela euskaraz bizitzera edo euskaraz gozatzera. Euskaraz bizitzeko ofizialtasun praktikoa behar dugu errealitatean. Bitartean hizkuntza gehien dakiena, beti izango baita zein hizkuntza erabili gutxien erabakitzen duena. Si yo solo sé castellano, ¿en qué idioma me vais a hablar? Si yo solo sé castellano, ¿en qué idioma me vais a hablar? Me responderéis que en castellano, porque yo no sé euskera. Pero mi ignorancia no es el condicionante que posibilita la comunicación, es vuestro conocimiento extra el que nos permite entendernos. Hau da, elebakarrak ulertu behar luke, mesede bat egiten diola elebidunak, eta nik esaten dizuet, hau 1000 aldiz galdetu dut, umeen aurrean eskolatan, hitzaldi pila bat eman ditut eta beti egin dizuetan galdera bera egin, eta umeek beti esan didatezuk ez dakizulako euskaraz. Bale, baina ez dezagun horrela sentitu. Sentitu dezagun, nik mesede bat egingo dizudalako zuri. Eta amaitzeko, euskara zuzena, jatorra eta egokia izan daiteke. Euskararen kalitatearen txostena, diskurtsoaren baitan kokatzen dudana. Badakizu zer den euskara zuzena, zer den euskara jatorra edo genuinoa, eta euskara egokia. Zuzena, gure hizkuntza zaila dela izateko fama hor landu dugu bereziki, eta gainera arauetan eta obespenetan nik ez dakit sendotasun handirik daukagun. Etengabe gabiltza, eta nola esaten da, eta nola esan behar da, eta gure etxean nola esaten da, eta Elujarrek zer dio, eta zer dio euskaltzaindiak, eta ez
daukagu bateratuta hori. Jatorra, Euskara Etxean jasotzen ez dutenen neurri baztertzailea iruditzen zait eta sentitzen dut. Bai? Uste dut nik Euskaraz nahiko ondo hitz egiten dudala, eta oraindik askotan gertatzen zait, hori gurean honela esaten dek motel. Ba oso ondo, bejonde jalabenetan posten hau, baina eske gure etxean patxizera beste era batera jolasten diau, gaztelaniaz. Bai? Eta arazoa da nik ire etxean pasatzen baldin badia denbora pixkat, agian ulertuko diat. Baina berriz diot, Euskara jatorra ikasteko, pentsatu ze baliabide dauden gaur egun. Bai? Zuetako, eta ez bakarrik, eta zuetako askok esango duzu, ba, ni euskalduna naiz, eta nik badaukate etxeko euskera, zuetako zenbat izango zinatekete haupa etxe beste filmeko gidoilari, edo guazemankeko gidoilari. Pentsatu gai zareten horretarako, Eta azkena egokia, zer da Euskara egokia? Mesedez, zuek zarete irakasleak. Ze pauta lorgarri dauzkazu Euskara egokia lortzeko? Zein dira urrats neurgarriak? Bueno, ba hori da, saldu digutena, eta 10 minututan azaldu nahi nuena. Eskerrik asko, Xabi, bertsolari ona bezala neurrian ere sartzeagatik. Orain aurrez adostutako ordenarekin jarraituko dugu eta Belen Urangak hartuko du hitza. Egunon, eta eskerrik asko gonbidatzagatik hona etortzea eta zuek hemen izatatik hasteko, ez dakit nola zaudeten zuen, ni ondoren, ez dakit, reklamazio horrian dagoen galdetu nahi nuke, ez da posible, maila hori ematea olako 10 minututako zera itzalditxoan, ez da? Barkatuko diazue maila berea ematen ezpadet, bintza komunikazioaren aldetik. Hori esan da, gaia erabat desberdina planteatuko dut, izan ere, ni hemen saiatuko naizena izango da, idea nagusi batzuk ekartzen hizkuntza ekologiak eskola esparruan eman ditzaken ideia batzuen inguruan, ideia orokor batzuk eman goitut, eta 10 minututan ez da erraza hori ondo egitea. Dena dela, hasteko, nik nahi nuke gogoratu hizkuntza ekologia, hola, ziur asko zuek zerbait ezaguna egingo zaizue, baina gogoratu nahi nuke kontzeptu modu eta zientzia modu guain dela 50 bat urte hasi zen nazioartean, eta amets bati erantzunez sortu zen edo hartu zen kontzeptu hori. Garai hartan, guain dela 50 bat urte, ekologiak bazuen munduko egoeraren berriaren aurrean erantzun bat eman beharra, hau da, esatrateko bizitza bianistasunaren galeraren kontzientzia edatzen ari zen munduan, bai gizarte mailan zer esanik ez nazioarteko erakundetan, eta horren aurreko erantzun bat egituratzen ari zen. Arrazkeo hori asko ikusi dan zerbait da. Hobeto edo arrakasta handiagoekin edo gutxiagoekin, baina bintzat gizarte mailan sensibilizazio bat zegoen. Garai hartan, ordurako hizkuntzalariek ikusi zuten mundu mailako fenomeno bat gertatzen ari zela, arrisku handian jartzen zuena baita ere gizakiaren etorkizuna, eta zan, begibistan gertatzen ari zen hizkuntza galera masiboa. Guain dela 50 urteia lehenengo alarmak piztu ziren munduak joera garbia zeukala 6.000 edo 6.500 hizkuntzen abia puntutik erdia baino gehiago edo 3 laurdenak ja galtzeko arriskuan zeudela. Eta horren amets bat bezala plantatu zen galdera nagusia. Nola da posible naturak duen arriskuaren aurrean kezkak eta plangintzak eta erantzunak ematea, eta nola da posible gizakiak garatu duen kulturanistasun honen galeraren aurrean gizakiak erantzuteko gai ez izatea. Hori izan zen, nire ustez, abia puntu gogorrena. Eta hortik, hasi zen, ikusi ezagun zer gertatzen den eta erantzun beharra. Hortik hizkuntza ekologia kontzeptua eta praktika. Eta hau azalduta nahi nuke eskolak zer egin dezaken puntu horretan, abia puntu bezala jarri. Irutzen zait, sentiberatasunaren aldetik oso garrantzia handia duela eskolak horren kontzientzia izan dezan. Hau da, euskararen normalizazio
honetan, hortaz hitz egiten gaur hemen, euskararen normalizazio prozesuri ez da Euskal Herrian gertatzen den isla bat, ez da isolatu bat, ez da gauza isolatu bat. Euskararen galera ez da Euskal Herrian gertatzen den gauza isolatu bat, baizik eta iruditzen zait, eta horrela ulertzen du hizkuntza ekologiak, mundu mailan gertatzen ari den fenomeno baten adibide garbia eta guretzat oso gogorra da. Baina iruditzen zait beste dimentsio bat hartuko lukeela bai galera prozesuak eta zer esanik ez errekuperazio prozesuak eta normalizazio prozesuak. Iruditzen zait eskolak aldatu beharko lukeela, gizarteak oro har, baina eskolak aldatu beharko lukeela ikuspegi hori euskararen berreskuratze eta eskolaren funtzioa leku horretan. Beraz, euskara jarriko genuke mundu mailan eta mundua nolabaiteko beste dimentsio bat eman beharko genioke. Hori zen sarrera. Alia puntua. Jarra izakozu, Hori esan da, iruditzen zait importantea dela kolokatzea euskararen berreskuratze hori mundu mailan. Baina, ez naiz isilduko gutxinez 5 idea nagusi, 5 idea nagusi ez zuen aurrean plazaratzen bat. Eta nahi nuke ariketa saiatuko nintzake, zuei, ia gonbidapena egiten dizuedan, lehenengo idea, iraunkortasunaren kontzeptua, hori ekologiatik datorren eta oso ondo ulertzen den kontzeptua da. Iraunkortasuna zer esan nahi du hizkuntza arloan? Munduan egoera ahulean dauden hizkuntza horiek eta galtzeko arriskuan dauden hizkuntza horiek zer baliabide, zer tresna beharko lituzken iraunkor izan daitezen. Hau da, zerk egin behar du hizkuntza bat hurrengo belaunaldiarentzat interesgarri, baliagarri, gozagarri izan dadin. Bai hemen, bai Bretainian, bai Afrikako beste edozein lekutan. Gaur egun jasotako hizkuntzaiek zerk baliabide aplikatu behar dizkiegu hori iraunkor izan dadin. Euskararen kasuan zer esanik ez. Eta eskolaren kasuan galdera nagusienetako bat izango da, zerk egingo du interesgarri gure artean, gurekin ditugun belaunaldi berri hauentzat, zer izango da interesgarri eurek erabil dezaten hizkuntza, gure kasuan euskera. Lehenengoa, hori iraunkortasunaren kontzeptua, baina horrekin batera aniztasunaren printzipioa, bigarrena. Aniztasunaren printzipioa ekologian bezala, gure kasuan oso simplea da. Hizkuntza guztiak berdinak dira, hizkuntza berezko balioa du mundua anitza izatea, garai batean eztabaidak sortu zian, zergaitik da benetan importantea, zergaitik inporta zaigu, aniztasunaren printzipioaren horrekin, egin nahi dena da nolabait, balioan jarri, gaur egungo hizkuntzak batzuk indartsuagoak edatzaileak baldin badira, ez dela berez horrelako ezaugarri dituztelako indartsuagoak izateko, ez dago hizkuntza indartsuago edo ahulagorik, baizik eta egoera sozialak egiten du horrela izan dadin. Hirugarren printzipioa, ez nuke baztertu nahi, da berdintasunaren printzipioa. Eta hau eskolan, bai eskola barnean, kolektibo barnean, eta baita eskolatik atera daiteken idea bat ere bada, berdintasunaren printzipioa, hau da. Egoera desberdinetan dauden kasu honetan hizkuntzak berdin tratatzea ez da berdintasuna, ez da bidezkoa. Berriro diot. Egoera desberdinetan dauden hizkuntzak berdin tratatzea ez da berdintasuna, hori ez da bidezkoa. Ekitatearen bilagoaz, eta kontua da aukera berdinak izateko neurriak hartzea zilegi dela. Honek egiten duena da nolabait edozein plangintza, edozein neurri hartzea argudioz betetzen du, bai kasu honetan euskara hiztuna dena eta baita euskara hiztuna ez den hori. Kontua da iraunkorra izateko hizkuntza bat parte hartu behar dutela derrigorrez esango genuke lurralde horretan hiztun direnak eta hiztun ez direnak.
Zentralitatea jakin hartuko dute euskaliztunak kasu honetan, baina ezinbestekoa da kontuan izatea euskaliztunak ez diren gainerakoak. Eta horiek oso ondo lertu behar dute berdintasunaren printzipioak zer dakarren, eta nun eragiten duen. Ia bukatzeko, ekosistema kontzeptua hau da hizkuntza bere ingurumenean ulertu eta aztertu behar da, eta ekosistema horretan ze funtzio betetzen duen eskolak. Ez naiz honetan sartuko, segurazko zuek askoz gehiago dakizue, baina eskolak egiten duena, alde batetik komunitate barruan ze funtzio hartzen ditun, hori alde batetik, eta bestetik hizkuntza beraren gutxienez bi funtziotan, hau da, transmisioan eta hizkuntzaren estatusean duen eragina izugarri handia da. Nik uste hor zer pentsatua baduela eskolak. Eta azkenik, izango dugu gauza gehiago eta hitz egiteko aukera ziur asko, subsidiaritate printzipioaz esate baterako, hau da, badago printzipio bat ekologian esaten duena, egoera ahulagoan dagoen hizkuntza batek egin dezakena ez dezala hizkuntza handiago batek egin, gure kasuan garbia da. Euskaraz egin dezaken, egin daiteken hori ez dezagula egin beste hizkuntza batean. Hori da printzipio oso oinarrizkoa, praktikan esango nuke, erraza jarri daitekena, zuek esango zuen eskola eremua barrutik ez dut behar bezala ezagutzen, da hori aitortu behar daukat. Baina bai, oso oinarrizko printzipio bat eta funtzionatu dezakeena. Azkenik, eskola barruko hizkuntzen kudeaketari buruz bi gauzatxo. Bat, oso importantea da, aniztasunaren presentzia, irutzen zait? Aniztasunaren presentzia ziurtatzea eskolan. Irutzen zait, hau ja, gaur egun egiten den kudeaketa zehazki euskera, gaztelania edo frantsesa bestaldean, inglesarena nazioarteko hizkuntza bezala, eta immigrazioko hizkuntzen artean, iruditzen zait, errebizio goitik beherakoa egin beharko litzatekela eskolan. Berriro diot, iruditzen zait goitik beherako errebizioa egin beharko genukela. Helburua jakina da irankortasuna, hau da, euskararen etorkizuna ziurtatzea, eta hortarako Xabik gauza asko esan ditu. Baina aldaketa, paradigma aldaketa ni proposatuko nuke edo iruditzen zait, aniztasunaren presentzia ziurtatu beharko genuke beste modu batea. Horrek esan nahi du, errebisatu beharko dela, bai, gaztelania eta frantsesaren funtzioak, baita zer esanik ez, inglesaren funtzioa eta inglesari emate zaion zentralitate neurrigabea eta immigrazioko hizkuntzen presentzia. Eta bukatzeko, horrekin batera badago gure herrian beste hizkuntza batzuk erabiltzeko aukera. Planteamentua, guain dela gu gaztea ginela, frantsesa ikasten genuen, gutako asko frantsesa hitz egiten den eremutik oso hurbil bizi ginen, ez dago arazorik gaur egungo gure umek katalana, italiera, galiziera erraz ulertzeko. Duten zait, paradigmaren aldaketa bat beharrezkoa dela hizkuntza aniztasuna ziurtatzeko. Beti ere, irankortasunaren alde jakina. Mi esker. Hau zer da? Duela berrogeita piko urte, 70. hamarkadan ateatako argazki bada. Ibai bat. Batzuk ezagutu ditugu horrelako ibaiak. Kontaminazioaz jositako ibaiak, kontaminazioak sortutako aparrekin estalitako ibaiak. Urumea, Oria, beste hainbat hemen gure herrian ezagutu ditugu. Gaur egun ez genuke onartuko olako gauza bat. Gaur egun honen gainean dagoen diskursua, ez da oain 40 urte zegoen diskursua bera, diskurso soziala ez da bera, aldatu eginda. Diskurso soziala, azken finean, eskema topiko komunekin osatzen den zerbait da, baina bada zerbait denboran aldatzen dana. Bada, garai bakoitzean, nolabait esan ditzazkegun gauzak, nolabait moldeatua gaude, eta zenbait gauza esan ditzazkegu beste gauza batzuk ez. Garaiak, lekuak, kulturak, eta ibaia bezala
duela 40 urte, 50 urte, ibai horren inguruan zegoen onarpen maila diskursoan, eta gaur egun dagona, ez da gauza bera, denboran aldatu egiten da. Beraz, diskursoak aldatu egiten dira, denborarekin, aldatu ditzazkegu, eta saiatu gaitezke eta guk eragin dezakegu, eta diskursoa kasunetan, hizkuntzaren inguruko diskursoa ere aldatu dezakegu, diskurso soziala aldatu dezakegu. Zentzu horretan, ni proposamen txiki bat, zertarako balio badu, ongi bestela badakizue, zagarrontzira botatak ito. Proposamena da, euskararen diskurso sozialean, hizkuntzarekiko komunitatearen gizarte erantzunkizunaren ideia, txertatzea eta zabaltzea. Alegia, komunitateak baduela hizkuntzarekin erantzunkizun bat, gizarte erantzunkizun bat. Hori lantzea, hori zabaltzea, hori diskurso sozialean, punto guztioien barnean, batzuk baztertuz, beste batzuk indartuz, eta hor tartean idei hau ere txertatzea eta zabaltzea. Nundi nora? Bueno, hau apur bat esplikatzeko. Gaur egun mundu globalizatuan bizi gara. Mundu interkomunikatuan, teknologiak, ekonomiak, eta hori jakin badakigu. Eta horrek eragiten digu. Horrek eragiten du, hor bizi gara, mundu globalizatu horretan, mundu globalizatu horrek baditu gauza honak, desente, komunikatzeko aukerak, informazio edukitzeko aukerak, mundu osoan enteratu dira ja, zein izango den hemengo zea berria, lehendakari berria. Baina baditu gauza txarra baita ere. Mundu globalizatuan bizi gara eta mundu konplexuan, oso mundu konplexuan, gero eta konplexuagoa. Gu gara hor, nodo txiki bat, gutako bakoitza, gure eskola bakoitza da nodo txiki bat, nolabaiteko sare konplexu horretan. Mundu globalizatu horretan, erreferentzi bezala erabiltzen dudan, eta bizkat esplikatzerakoan nolabait erantzunkizunarena, bada hamarkada bat, zabaltzen hasi zana, enpresen gizarte erantzunkizunaren konzeptua. Eta hor, aipatzen zana, eta hori konzeptu hori landu eginda, zabaldu eginda, onartua da, gero noraino aplikatzen da, ja beste kontu bada, baino zabaldutako konzeptu bada, enpresek bazutela erantzunkizun bat, enpresak ez zirela gizartetik zeuden zerbait. Enpresak toki batean, toki jakinetan kokatua zeudela, eta bazutela erantzunkizuna bai noski bere lanarekin, bere produzioarekin, baina baita ere ingurunearekin, bai kokatua zeuden gizartearekin, eta kokatua zeuden ingurunearekin. Hori, konzeptu hori zabaldu eginda eta onartua den konzeptu bat. Konzeptu horrek gainera bide emandu, nolabait, enpresen munduan, esateko, gizartearekin ardura duzuenez, gizartearekin nolabaiteko erantzunkizuna badugunez, barrutik hartuta eta onartuta, hizkuntzarekin ere, ze gizarte horretan hizkuntzak bada elementu garrantzitsu bat. Eta hor, hizkuntzarekiko enpresen gizarte erantzunkizuna, hor, hainbat lan egin direnak eta geratu direnak eta bar. Beraz, proposamena zein da, konzeptu hau hartuta, konzeptu hau eramatera, nolabait beste plano bat, eta lehen izan dutakoa. Biratzen du, galdu da. Bat galdu da. Bueno, oinarrian zer dago? Oinarrian dago printzipio etiko bat. Eta da erantzunkizunaren printzipioa. Hau, filosofo baten, Hans Jonasse filosofoak egindako zera bada, lan bat egindako, eta nik hortik hartzen dudan, berak imperatibo kategoriko moduan formulatu zuen erantzunkizunaren printzipioa, printzipio etikoa. Hitzez hitz, joka ezazu modu batean zeinaren arabera, zure ekintzen ondorioak lur planetan benetako giza bizitzaren iraunkortasunarekin bateragarriak izango diren. Beraz, bera, metxe dago. Hoxe dago. Erantzunkizunaren printzipio horrek bide ematen digu hitz egiteko, bai enpresen erantzunkizunaz, baina haratago joan da, baita ere komunitatearen erantzunkizunaz. Gizartean komunitateak duen erantzunkizunaz.
Azken finean plantatzen duguna da, esatea, komunitate bateko kide gisa, kide izateagatik, badugu nolabait gizartearekiko bete behar batzuk, badugu konpromiso bat, badugu erantzunkizu bat. Hori formulatu daiteke, hori zabaldu daiteke. Komunitatearen ekosistema osoarekin, soziala, kulturala, ingurugirokoa, eta hor baitan, euskararen garapen jasangarriarekin. Zer esaten ari gara? Komunitate osoa. Ez euskaldunak. Ez euskaldun izan gabe nolabait euskaldun sentitu edo militantzia edota joera edota daukana. Ez, komunitate osoak dauka. Izan euskaldun, izan militante, izan ez militante, izan erdaldun, izan etorkin, izan komunitate hontako kide den orok, baduela komunitatearekiko, komunitatearen ekosistema osoarekiko, eta zentzu horretan hizkuntzarekiko. Bueno, hori lotzen dugu diskursoarekin, ekologiaren diskursoarekin. Hau Donosti inguruko balima zaudete hemen, hau Donostiko autobusetan agertzen den igela da, berez igeldoko igela. Nik, maiz erabiltzen dut hau gustatzen zait. Igeldon bizi naiz gainera, beraz. Igeldoko igela da igeldon bakarrik dagoen espezie bat, igel mota bat. Igel hau desagertzeko zorian egonda. Desagertzeko zorian, zorionez, badirudi momentu honetan aurrera egingo dula. Desagertzeko zorian egonda, azken finean, igel honek ekosistema bat behar zuelako, igel honek beste edozein espezie bezala, ekosistema bat behar zuen irauteko, bizi irauteko, garatzeko. Noski, ekosistema hortan guk erasoak, aldaketak sortzen balin baditugu, ekosistema apurtu egiten da eta igelak ezin du iraun. Orduan, kasu honetan behar izan da nolabait sortu, ekosistema horren, igela hortarako ekosistema berria sortu izan dira. Eta beira, ze ongi, orain marka bihurtu da. Zein gauza ona, Donostiko autobusek erabiltzen dute adirazteko zein nola zaintzen duten ingurunea. Beraz, hizkuntzak testu inguru jakinetan kokatzen dira, eta behar dute derrigor ekosistema hori, belenek aipatzen zuna, ekosistema, eta orduan, bere eguneroko existentzia, bere eguneroko garapena, hori ekosistema baten baitan gertatzen da, eta ekosistema horren baitan behar da oreka bat. Igelak bezalaxe hizkuntzak ere. Nik beste ideia bat esaten dudana, baten bat haue diskutitu izan dut, baina niretzako importantea da, eta zabaltzeko ere importante izan daiteke. Euskararen kasuan, bere ekosistema Euskal Herriko espazioan kokatzen den komunitatea da. Hori eta bakarra, ez dago besterik munduan. Ekosistema hori apurtzen balin bada, espezie hau, euskara, desagertu egingo da. Beraz, hitzein dezakegu jasangarritasunarekin lotutako hizkuntzen garapen iraunkorretaz. Eta hitzein dezakegu horretaz, edo horrekin, komunitateak eta komunitateko kide gisa dugun erantzunkizunaz. Eta ideia hori, erantzukizunaren ideia hori, diskurso sozialean txertatu dezakegu. Hori da, proposamena. Gauza gehiago, bigarren partean. Mila esker. Oraingo txintxoena, Iñaki, horrela jarraitzen dugun. Eta lehen aipatutako urrenkera horretan, orain nire ondoan dudan Andere Joni, edo eskatu honi emango diogu hitza. Jone Miren, zurea da. Bueno, mila esker, egun onden hori, eta nola ez, eskerrak eman antolakuntzakoei, gonbidapena lusatzeagatik eta baita ere eskerra zuei hemen egoteagatik. Ni bakarrik diskurtso berri baten inguruan edo beharra, diskurtso berri baten beharraren inguruan 3 idei edo planteatuko ditut, 3 elementu, eta bukaeran
denbora ematen badit, saiatuko nintzake pixka bat, hiru ideia horiek edo nolabait kokatzen eskoletan, eskola eremuan. Hasteko galdera bat, ez da bakarrik foro honetako asuntoa, nik uste dut orokorrean azken bola, gutxienez ni percepzio, impresio hori daukat, ari geha entzuten ez, euskerak behar duela diskurtso berri bat. Esaten zuet, ez dut uste hemengo kezka denik bakarrik edo foro honetakoa, orokorrean entzuten ari da, nik ez dakit, eta hori da mai gainean jarri nedeten lehenengo gauza da, nik ez dakit diskurtso berri bat behar dugun, diskurso bakarra, alegia, edo besterik gabe, igual diskurso desberdinak, diskurso bat baino gehiago, ez dakit. Nik ez dakat argi, baina, iruditzen zait hori galdera interesgarria izan daitekela. Nik uste dut, dena den, pertsonalki uste dut, behar bat daukagula berritzeko, hainbat gauza berritzeko, hainbat elementu, hainbat ikuspegi, hainbat diskurso, pixka bat Iñaki berak eta Belenek aipatu duten hildotik, nik uste dut berritzeko beharra badagoela. Eta ni neu konturatu nintzen, eta hau komentatzen dut anekdota gisa, nik uste dut bizualizatu nuela behar hori 1987an Euskal Herriko bertsolarien txapelketan. Jon Maia bere agur famatua kantatu zunean. Bera nik uste dut kantatu zuela Iztun Berrien ahotsarekin, eta niretzako revelazio txiki bat izan zen. Pertsonalki asko unkitu nintzen, eta uste dut oraindik jarraitzen naizela unkitzen bertso horrekin. Baina hortaz aparte hor ikusi nuen Iztun Berrien ahotsa, hor entzun nuen Iztun Berrien ahotsa, eta hor pentsatu nuen, gauza berriak, planteamentu berriak sortu behar direla, besteak beste, hor dagoelako multzo handi bat, Iztun Berriena, zuek sortuta, besteak beste, zuen laguntzarekin, eskolaren laguntzarekin, eta gero komentatuko dut, edo bestela ja botatzen dut orain, badazpada ez baldin badaka denborarik, nik uste dut oso gutxi dakigula, jende horren inguruan, Iztun Berrien inguruan oso gutxi dakigula. Emaitza ederrak, nik uste dut ederrak izan direla, azkenengo hamarkadetan zuek emandakoak, eskolatik ateratakoak, baina gutxi dakigu Iztun Berri horien inguruan. Horregatik, nik esaten dut behar degula berrikuntzaren bat, edo bat baino gehiago, toki desberdinetan. Hortaz gain, nik uste dut mundua asko aldatu dela azkenengo hamarkadetan, eta horregatik bakarrik ere, hausnarketa bat egin behar da. Aldaketak izan dira eta hemen aipatu dira mundu mailan, aldaketak gure artean. Nik uste dut ere, gainera nolabait, beharra hortik handator, uste dut ez garela gai izan, benetan hausnartzeko, mundu mailan zein Euskal Herrian, gertatutako aldaketak, azkenengo hamarkadetan, nik esango nuke azkenengo 2-3 hamarkadetan ez dakit, ze eragina izan duten aldaketa horiek gure bizitzan, gure egunerokotasunean, baina baita ere eskoletan, gure identidadean, nik uste dut benetan ez degula egin hausnarketa serio bat, hausnarketa sakon bat horren inguruan. Eta hortikan ere dator beharra, orain arte ez degulako egin hausnarketa hori. Hau esan da, ni 3 elementu bakarrik azpimarratuko ditut eta oso labur. Pixka bat, idei moduan, proposamen moduan, pentsatzen hasteko. Lehenengo ideia, nik uste dut, ni proposatuko nuke nolabait beste gauza askoren artean, begiradaen aldaketa bat. Orain arte, egon geha oso fokalizatua hizkuntzan, euskera eta gure identidadea bat egin dute, oso lotuta egon dira, eta lelo gehienetan, eta nik uste dut Sabik oso ondo egin duen errepasoa, jarri dugu beti euskera lelo horren erdigunean nolabait esateko. Nik pentsatzen dut interesgarria esan daitekela, hiztuna ere nolabait errekuperatzea, hiztunari ematea protagonismoa. Gogoratzen naiz orain dela urte batzuk elkarrizketatu nuela, beste gazte asko, baina horietako bat, 15 urteko bat, Bilboko ikastetxe batean, eta halako elkarrizketan ari ginela eta esan zidan, aizu, ni zergatikan maitatu behar dut euskera, zergatikan maitatu behar dut hizkuntza bat, zergatikan maitatu behar da hizkuntza bat. Berarentzat ez zeuka zentzurik, eta ni konturatu nintzen, eta hau lotzen dut mundu mailan gertatutako aldaketekin. Gazte honek besteak, gehien bat maite zuela bere burua, bai?
Bueno, individualismoa da, garatu dan joera bat, eta nik uste dut horrek ere eskatzen digula, nolabait begira da hortan ere elementu hau sartzea. Nik uste dut gutxi erreparatu dugula hiztunengan. Gehiago izan da, euskera, hizkuntza eta hiztunak neurri batean, bigarren maila batean geratu dira. Eta adibidez, egon naiz egun hauetan pentsatzen eta orain nahiko modan dagoen kanta hori, euskeraz bizi nahi dut. Eta pentsatu dut, behitu, hemen badagoela aldarrikapen bat, hiztunena, ez nik euskeraz bizi nahi dut, hiztuna. Baita ere, aitortu behar da, adibidez, Fermin Muguruza eta Negu Gorriak, ja orain dela urte batzuk, esan zuten, euskalduna naiz eta harro nago. Baina, azten baldin bagea, pizka pentsatzen, hori ez, ze kanta, ze abesti ditugu buruan, euskerarekin lotuta, gehienetan, hiztuna baino, hizkuntza bera dago erdigunean. Horrekin, bigarren elementu bat, da pizka bat baita ere proposamena eta pentsatzeko. Aritu gara, azkenengo hamarkadetan, transmisioaren ideiarekin bueltaka, bai? Euskeraren transmisio, hezkuntzaren transmisioa, nik uste du beti mantendu izan degula nahiko ikuspegi vertikala, hau da, ulertu dugu gu guraso bezala badakagu, nolabait altxor bat, eta gu pasa behar dugu, altxor hori pasa behar dugu ondorengoei, nahiko ikuspegi vertikala, zentzu horretan, ez dugu adibidez aurreikusi etxe askotan euskera umek transmititu dutela, ez guraso, hau da, umen bitartez sartu da euskera etxean, eta hori da Paula Casares antropologoak oso ondo kontatzen duena, orduan nik uste dut, agian genealogiaren idei hori baita ere birpentsatu behar degula, eta nik uste dut jartzen badegu harreta hiztun berriengan, nik esango nuke denbora baino, genealogia baino, askoz garrantzitsuagoa izan dela espazioa, bai, askorentzat, hiztun berria askorentzat, hizkuntza gauzatu da espazioetan, ikastola, toki nagusi, baina baita ere parkeak, edo kalea, edo ez dakize elkarte. Orduan, euren bizipenetan ez da hain garrantzitsua denbora, aldiz espazioa bai. Eta nik uste dut, zentzu horretan tokikotasuna, bertakotzea, tokiarekin, herriarekin, auzoarekin zerikusia duten guztia oso garrantzitsua dela eta hortan ere erreparatu behar dela diskurtso berriei begira. Bestalderen, nik uste dut transmisioa hitz egiten dugu, baina gaur egun ez dakigu belaunaldien arteko etena hain handia izan da, edo utzun edo gap hori hain handia izan da, ez dakini nolabait ez dugun pentsatu behar berriro zer esan nahi dugu transmisioaren idei horrekin. Eta gainera, gaur egun denok gazteak izan nahi dugu. Denok ari gea ikasten euren gandi, teknologi berria direla eta merkatua hartu ditu gazteak eta hoiek daude erdigunean eta denok nahi dugu neurri batean gazteak izan. Orduan horrek ere nik uste dut zalantzan jartzen duela transmisioaren inguruko paradigma klasikoa. Hirugarren proposamena da txikitasunetan erreparatzea, egunerokotasunean, praktiketan erreparatzea. Niretzako oso importantea dira hizkuntz praktikak, hau da, jendea, gazteek, eskoletan zer egiten da, baina zentzu, zango genuke, fizikoan zer egiten da hizkuntzarekin. Bai, uste detelako hor izango ditugula, nahiko klabe pentsatzeko, gaur egun hitz egiten dugunean hizkuntza eta identitatea zertaz ari geha hitz egiten. Bai, niretzako oso interesgarria da performance ideia, bizka feminismotik datorrena, baina azkenean beraiek esaten digutena edo planteamentoek esaten digutena da gara egiten deguna. Gizonak bihurtzen gara edo emakumeak bihurtzen gara egite horretan eta errepikatze horretan. Bai, orduan niretzako oso interesgarria fokalizatzea praktiketan, zeregin horretan, egiten dugun horretan. Horrek, gainera, ematen digulako nahiko esperientzia korporala, esango genuke. Bai, egiten ari garen hortan, nolabait, bidea ematen diogu hizkuntzari gorpuzteko. Eta baita ere, emozioei tartea eman. Azkenean, emozio direlako, nolabait, informazioa gorputzen bitartez, informazioa ematen digutena
sentitzen ari garen hortan edo egiten ari garen hortan. Eta ja bukatzeko, 3 gauza lotuta eskolarekin, berriz ere ekarpena, zuen ekarpena, hiztun berriak, baina esan deten bezala, nik uste gutxi ezagutzen dugu kolektibo hori. Eskola eta tokikotasuna, nik uste dut hor dagoela elementu oso importantea. Eskola beti lotuta toki bati, eta esan deten bezala, nik uste dut tokia importanteagoa dela, momentu honetan denbora baino, transmisioaren idei horrekin lotuta, eta zuek ere praktika komunitate bezala. Azpimarratu dut praktikaren ideia, eta nik uste dut eskola badala benetan praktikarako toki segurazki egokiena. Besterik gabe, mila esker. Kafearen aurreko azken txanda, Iñaki Biainek izango du. Iñaki, nahi duzunean uste duzuk ere teknologia berriak erabiliko dituzuna. Nik bai, PowerPointa de formazio profesionala. A ber, berritzeguneko hizkuntza normalkuntza aholkulari bezala eta unibarritar bezala nahi tokatzen zait pixat, ez da aurreratzen nahi da, nahi tokatzen zait pixat eskolarako diskursua zitzeitea. Bai, lehenengoan jarri mesedez. Bueno, hori da. Eskolarako diskursua hitzeitea eta saiatuko naiz proposamen bat egiten edo tesi bat defendatzen, eta da, egun eskolan hizkuntza normalizazioan lan egiten dugunok, badugula erronka edo behar importante bat, eta da, baliatzen lan horretan, edo lan hori oinarritzeko baliatzen ari garen diskursoa, eguneratzea, osatzea, eta batez ere konpartitzea. Konpartitzea eskola komunidadeko kide guztiekin. Orduan, tesi hori defendatzeko saiatuko naiz 3 urrats ematen. Lehenengoa beharra justifikatu, eta beharra justifikatzeko orduan azalduko dut pixo bat diskursoa nola ulertzen deten, zergatik zertarako iruditzen zait balio duela diskurso batek, eta nolako diskursoa izan daiteken geuk eskolan baliatu dezakeguna. Gero, saiatuko naiz konpartitzeko moduko diskurso horren inguruan idei batzuk aipatzen, eta horrek eskolako lanian zein ondorio izan dezaken. Gauza batzuk igual hasierako 10 minututan ez dira sartuko, eta igual gero galdera entzunen bitartez helduko diegu. Bueno, lehenengo puntua, gure diskursoa zer da edo nola ulertzen dudan nik diskursoa. Hasieran igotzek esan duen bezala, diskursoa litzateke Xabik esan duen bezala marketing aparato bat, edo zeo zer saltzeko baliatzen dugun argudio katea. Baizik eta nik ulertzen dudan moduan, diskursoa izango litzake gure begira da. Gure egitekoari, gure egoerari begiratzeko erabiltzen ditugun betaurrekoak. Hori da, nola irudikatzen dugun, nola bizitzen dugun, nola azaltzen dugun, nola ulertzen dugun gure egoera, gure egitekoa, gure rola eskolan. Ze narrazio baliatzen dugun hori azaltzeko bestei eta gure buruari. Nolako interpretazio eskema baliatzen ari garan. Eta kontutan hartu, diskurso hauek azaldu ez ezik, gure begirada ere neurri batean reformatu edo baldintzatu egiten duela. Hori da, kokatzen gaitu modu jakin batian, eta horren arabera ere jokatu egiten dugu. Beraz, diskursoa elementu importante bada gure praktikak azaltzeko orduan. Eta, bigarren ideia, diskurso hori eguneratu eta osatu ez ezik, konpartitu egin behar dugu. Saiatu egin beharrea, eskolako komunitateko kide guztiek bat etortzen diskursoaren oinarrizko elementu horietan. Zergatik diskurso bat, edo diskursoa eguneratu, edo zergatik diskursoa osatu. Egoera, aurrekoek ere aipatu duten bezala, azken urte hauetan asko aldatu delako. Egoera askoz konplexuagoaren aurrean kokatzen ari gea, momentu honetan duela 25 urte edo 15 urte baino.
zertan egin den konplejoago, hasi ikaslearen aniztasuna. Duela 20 urte, 2-3 ikasle tipo genituen. Momentu hontan, gure ikaslearen bizi bilbidea, hizkuntz profila, hizkuntz egoera, bizi egoera oso anitza da. Horretaz aparte, hezkuntza xede eta eskakizunak asko konplejoagoak dira eta ambiziosoagoak. Duela 30 urteko diskursoak zentratzen ziren jakintzetan. Duela 15 urteko kurrikulunak proposatzen zigun, ja nolabait, prozeduretan eta jarreretan ere aritzea. Duela 5 urteko diskursoa, ja esan zigun ez kompetentziak edo gaitasunak garatu behar dituzu, hori da jakintza aplikatua. Hori da gizarte egoera errealetan jarduteko trebetasunak. Eta gainera, eskolan hizkuntza normalizazioarena ez da erronka bakarra, eta zenbait momentutan ere, igual ez da momentu hortan lehen mailan dagoena, erronka ugari ditugu, izan aniztasunaren inklusioa, kultura aniztasuna, elkarbizitza, hizkuntza aniztasuna eta atzerriko hizkuntzen trataera, erronka ugari ditugu, eta neurri batian beharko genuke diskurso bat erronka horiek bateragarri aurkeztuko lituzkena. Eta gainera, askotan zalantzan, egon daitezkea haizeak alde jotzen duen. Alde, atzetik, aurretik, albotik, indartsu, ahul, nola, bola bakara edo jarraitua. Orduan, nolait, garai konplexu honen aurrean ikustet behar dugula diskursoa osatu. Eta gainera, egoera ez da aldatu bakarrik kanpoko egoera, gure motxila ere asko aldatu da. Ibilbide luzea egin dugu, eta horrek eskarmentua eman digu. Ondorioak atera ditugu. Gaur egun ikasleen gaitasuna edo erabilera aztertzeko daukagun begirada ez da duela 15 urte genuena. Kriterio sendoagoak ditugu, interpretazio eskema argigarriagoak. Ez bakarrik gure eskarmentu personalagatik, baizik eta hor kanpoan ere gonda jendia, hogotako batzuk besteak beste, bere azterketek, bere ikerketek, bere teoriek eskaini dizkigutenak, eta horri ezker momentu honetan besteak beste badakigu ikasle batek gaitasun nahiko izateko zen baldintza behar ditun. Edo ikasleen euskararen eskola erabilera nolakoa dan, nolako binakera daukan eta zeren aberako izaten da, ikarketak erakutsi ziguna. Edo klusterrak egindako erabileraren markoa esplikatzeko eskema horrek asko argitzen digu zeintzu diren gure ikasleen erabileran eragiten duten faktore nagusiek. Orduan, horretaz gain, konzeptu asko sortatu dira, horietako batzuk hemen izan ditugu, eta horiek ere asko laguntzen digute gure errealidade interpretatzen eta gure lan egiteko modua orientatzen. Eta horren aurrian, sensazio bat. Eskolan, euskararen normalizazioa saritzeko, gure lana oinarritzeko, justifikatzeko, baliatzen ari garen diskursoa esaltzaiguan kamuz gelditu. Pista onak ematen aldizkigu, nahiko esplizito eta zehatza alda besteekin adostu alizateko, edo nahiko etereo eta zehaztu gabea. Diskurso horrek nahiko adostasuna biltzen aldu, bizi bere hizkuntzarekiko sensibilidade ezberdina edukidatzeken jendeak bat etorri daiteke diskurso horretan. Atxeinen hizkuntzan zentratutako diskurso batean, hasiera batean baziruden gaitasuna lortu behar genuela. Duela 15 urte konturatu ginen eta denbora gehiago erabilerak ere gakoa zala, baina eta erabilera sustatzeko ekimen multzo bat jarri dugu indarrean. Baina askotan gure buruari galdetzen baldin badiagu eskolan ikasleen artean erabilera sustatu, zergatik eta zertarako, eta galdera horrek igual zenbaitetan arrapatzen gaitu pixkat deskonzertatu egiten gaitu, ez da? Zenbait gertatu izan zait. Hori galdetu eta egia esan, oain arte gure ikastetxean honetaz ez dugu gure artean hitz egin. Eta zergatik eta zertarako hiek ere askotan zergatik eta zertarako sakonena. Nei asko gustatzen zaidan zita jarri dizuet, Antonio Machadorena ona dala jakitea edalontziak edateko balio dutela, baina egarria zertarako balio duen hori da jakin behar duguna. Bueno,
Orduan, idei nagusia, zertarako diskurso bat, nolabait, zentzuan bat etortzeko, normalizazioaren zentzuan bat etortzeko, arrazoietan, zergatik eta zertarakoetan. Gizakiok mugitzen gea arrazoiak ikusten ditugunean, eta bat joango gara arrazoietan bat etortzen gara, beraz konsensua batez ere arrazoietan bilatu behar dugu eta ez ekintzetan. Diskurso azkenean, ibilbide horri izango litzateke, ibilbide horri bateratzaile bat. Eta ibilbide hori eraskotakoa izan daiteke, hemen ikusten dezue, badezuela mapa ez oso zehaztu bat, gero teknologia berrietarako mapa Google Maps moduko hietako bat, eta gero beste mapa bat asko zehatzago profesionaletarako mapetako bat. Orduan, guk behar dugu diskurso zehatz bat, ibilbide batera eramango baituna, eta zenbaitek, profesionalek, agian beharko dugu, 3. motako diskurso hori, baina gure ingurukoek agian beharko dute 2. mailako diskurso hori. Hori da, igual, Jon Emirek esaten bezala, diskurso ezberdinak ez dakit, baina diskurso asaltzeko edo modalizatzeko modu ezberdinak bai. Bueno. Eta diskurso aldatu ere, nolabait gure irudikapenak baikortu behar ditugulakoan. Askotan, nahiko diskurso begira da bezala ulertzen baldin badugu, askotan betaurrekoak oso beltzak erabiltzen ditugu. Bai geuk eta diskurso ilun hori ere ikasleen gana nik uste tailatzen dela. Euskararen aldela neikia erronkaitzela da, nekia eroi tragikoarena guk edo egiten espaldin badugu hizkuntza hilko zaigu. Beste modu batez ere kontatu daiteke, erronkaitzela da, hori da, abentura bat daukagu aurrian, esplorazio bidai bat. Abentura zale rola jokatzeko aukera daukagu, bide urratzaile izatearena, erronka horretan, abentura horretan, partaide, protagonista izateko privilegioa daukagu. Eta esaten zuten bezala ere, txikiak, bakartuak, baztertuak garela izan beharrean, munduan mundu alakoa da. Nodoak dira eta nodo horietan txikiak, minoriak daude, dana gara minoria. Irudi honekin irudikatu bidei hori, ez? Nekearena, zamarena edo bidai, atseginarena, ez? Eta normalizazio lanerako bidai horretan nola daukagu eskifaia. Hemen beste karabela horretan ikusten den eskifai bezala, halako eskifaiarekin barkua horrela, itxasuntzia horrela jardezakegu martxan, berriz ere, idei horrekin bukatuko dut, ez? Diskurso bateratzaile bat behar dugu, eta horri gero segituko dugu ideiarekin. Bakoitzak egin du bere sarrera hori, eta gero denen artean saiatuko dira erreportaia artikulu bateratu bat egiten. Horretan saiatuko gara gero, orain kafearen ordua da, hemen aurreikusitakoaren arabera 12 bitarte. Pixkat beranduago bukatu da, ez gureengatik, txintxo aritu dira, baina pixka beranduago bukatu da, hala ere pentsatzen dut antolakuntzatik gehiegi ez atzeratzea eskatuko zaizuela, beraz, 12 buelta horretan itzuli zaitezte.